Garai batean amezkilarekin erretiratzen baziren mozorroak, gaur egun alderantziz amezkilarekin hasten da gaueko eromena. Horretarako oihartzunen funtsezkoa izango da Illote baltsa. Herriko semeden Jose Mendizabal txistuk berreskuratua. Oihartzungo Illote baltsa ehorre jotzen nuke. Bueno, nik jotzen dit, gerra denboan hasi nio txistu dutzen eta ordu hasi nio. Nio lehentik gane, nera joanak eta Eusebiozanak eta jotzen ziten. Eta hori jotzen jun, Illoteri iadian, eta hori jotzen hasteko zaiotzen jun, zomorruak kale desberdinetatik ateatzeko. Eta hori azte ginean saltoka eta kokaitotzen jun, eta lehenbiziko hasiderako baltsa hori izaten jun. Gio hortik aurrea fandango gelari nioinek eta sakaliek eta hori jotzen egizi. Eta noiz arte edo... Bukatzeko orduan amezkila gotzen diun, amezkila izaten diun, Elizako kanpaina gotzen ziten euskila sarreratik batean. Eta, segur, inoten, jako izo beraltu hori izaten zian, uda berri izan, izan, euskila gorretxekin batean, eta orduan zomorro denak, batez izautu gabiak baldimazien batzuk, hain bintzat korrika eta gorrekin ziazituen. Abaldu, partitura. A ver. Bai, hauxe behar. Hauxe. No, joko, pixka bat, Ben, txistu ekarri diau eta... Bueno, ekarri dugu, gerto. Beltzra marramentzien. Ez dizerra izan zen. Beltzra marramentzien. Eta bizarra, Bizarra den, bizarra.
Eta persoa fuertiak, espalda handikoak eta altura handikoak. Indarrezkoak. Intxixua? Gentila o gizaki batzuk. Intxixutaz nik izan dugu, dago uste izan dugu, intxixu dela sorginen senarra, sorginen gizona. Gue gazte da manten intxixua eta sorginetik asko atxatzen zian, eta sorgina, bete sorgine bildurria jo, intxixua, bete goguia bezala, sorginen gizona. Ate intxixua deitzen zioten dena, zengotia, hala deitzen zioten, intxixua. Gala, eta nondiko zertzen hola, zarratik galdetu zertzen intxixua, galdetua, eta aurtigiat bentzela, aurtea tobikua, txakurren hostatzen. Eta gero txakurra esni aten, hasi bentzen. Eta aurren ama esan bentzen, hau dugu intxixu hau. Esni aten gauza raru ikustunen txakurra, esan ziola, eta hartatik bentela intxixun zehar. Zengotik intxixua. Oiartzunen intxixu izengoitia ezaguna izan arren, badira intxixu izena bereganatu duten taberna, euskaltegi eta garaibateko antzerki taldea ere beste batzuren artean. Baina non bizi izaten ziren intxixuak? Mendiberrerian, izizementzian. Eta han ekimen zuten, funtuitu, urria. Ardetxoeko arkaizolotan bizi omentzea. Gentilako hoi bat zela eta gentilatzat uste izaten genuen, eta adegarraian gentila zalua bat zela eta bat zela katotxulo. Batzu esaten dute katotxulo, beste katatxulo. Han bizitzen zela, han izaten ziala. Gabez, izaten zutela behen indarraro ebiltzen ziala egunez, ez zutela indarrek euskiten, ez zutela indarreken. Gentila arreliataz, nik gaitu izan dut gutxi, gentiliak arrelia botzen zituztela abailekin. Kopako arrelia, santango guiko arria ondo joi, sansorme bota zuela, abailekin eta jarri zuela. Hanka bat arrengan jarri eta beste adegarrean jarri eta santango horrekan gure aten omen zuela. Hoi, zango da. Despateat, baina guko laitxu izan dugu. Bieleko, bai, enxibilatu etxizu, bieleko honezko nik ikuskontik ekarri ikusu arra joan, kendu espatuzte, zerbait edo. Baina antxe arretiak horze nun nahi, eta aizertu ote ziena eta kanposantu bezala hori, entikene. Jose Miguel Barandiaran antropologoak zioenez, intxixuak ez bakarrik arditurriko zulotan baizik eta bazter bakartietan ere bizi omen ziren. Eta nonbait, kromletxe edo arrespiletan lurperatzen zituzten. Oialekun, egiarren edo errengako mairuguruztan ezaugarri nabarmenak ditugu. Arrespile hauei oiartzunen mairubaratzak deitzen zaie, beste lekuetan gentil baratzak deitu oizaien bezala. Intxixuak bertan lurperaturik daudenaren ustea oso zabaldua dago. Gauean atera ziren intxixuak arditurriko zuluetatik. Gure mozorrototem natural izugarri gisara. Asfaltuaren gaineko indar dantzagarriak berpizteko berriro ere. Udaberriko sahatz arbolaren izerdiak eraberrituz. Intxixuaren larru animalia lagun. Karrasi oiu eta dantza etengabean kaleko erritmo beltzean murgiltzera. Intxixu da. Intxixu ilautera.
Orduan intxixuteriak, jende noblea eta humanoa zenez, berehala konprenitu omen zuen zibilizazio txit perrua heltzear zegoela, eta hobe zutela aiako harrirun zaldegitea, heldu den urterarte. Batzuk zatute, gentilik ez dela. Eta beste atzu horretz zatute, oandik baila publiko nuen zabalduak. Eta hemen baila, oandikan askot laurruk batean haitu itzan, geha gala olden ba ere ez tegio.